ni irati Astondoa Zuloaganaz, zean uritarra jaiotzez, eta azkenengo 6-7 urteetan oinatin bizinez. Eta, herri kirolarien ez dakit zaletasunez eta hobi moduen, eta gero bestela irakaskuntzan dituen lana. Zuk esan duzu, zean uriarra eta jaiotzez, oinatin bizi zara, galdetu dutzu zergatik, baina pesatzen dut arrazoia hor ikusi ditugun bi txiki horrek diala, ez? Bai. Oine 10 urte hasi nintzen Andonigaz, Andoni oinatiarra da. Eta, hasieran ez keunken oso argi non bizita hori, baina, azkenean umeak etortzen direnean, beti lekutxo bat hartzean dugu, eta kasu honetan oinati zine. Segan munduko txapeldun izan dako Pabi Astondoa dozu aita, txikitatik berakin ibilita, horti datorkizu, ezta? Zaletasuna edo? Bai, gure aite, ni jaio nazenetik ezetu dut herri kiroletan, eta beti ibili gara plazaz plaza, bera esan duzu moduen segalari izinde, eta trontzalari bai, herri kirol mota asko pasa bizin dauz, eta gu hor gabiz ez, bere atzetik, hori ikusi dugu eta hori egin. 10 urtekin hasi zinen trontzan eta segan, hori izan zen lehenengo kontaktua, aitana bai, baina zu zeu egiten. Bai, ni ibili zinez futbolean, rugbien, eskupelotan, kirol asko probau daz, baina 14 urtegaz hartu nahuen apurtxo bat esaten dena toma de kontaktu herri kirolakaz, deitu hostien Gipuzkoako Alnitza elkartetik, parte hartuko nahuen sega txapelketa baten, emakumeak behar zirela, eta zan lehenengo aldi sega bat hartzean nahuena, ez? Nahiz eta herri kirolaria izin, enoen eukin miniongo probarik inde, ez aurreztik entrenamienturik. Eta horra zin nintzen apurtxo bat, eta guztau biatan, eta holan segidu dut. Gero torrezan eizkora, aldaketa zeatik? 22 urte deko da zela, Alasne Txaburua segalari ebe bai, ordu horretan egon zan honena, bota osten apostu bet, eta postu horretan zan ordu erdi segan eitea, eta 4 egur mostea aizkoran. Eta ez beraz ni egundo eskinen egon aizkorarik ikutuarik. Eta 6 hilabeteko tartea ipitsi ginen, bakoitzak bere preparamentu egiteko. Eta 2015ko ekaina 7 jokatu ginen lehenengo emakumezkoen txapelketa ofiziala. Eta berez aizkora ikutu nagoen ordureko bakarrik, eta hortik hasi ginen exhibizio pilo batetik eitzea eskuela, eta gaur egun aizkorara dediketan naz. Begira, atzera begira, eta zuzeu eta Alasne Etxeburua aipatu dituzunak, izan apurtxo bat, ez dakitxe aitzindari edo, hasi zinetenak plazaz gero etorri besti zen mordoska bat, hor bilakera bat egon da, ezta? Bai, eta hor, nik askori izaten dut zitez, ez din dugu zela iztu Maika Aristegi, Kristina Zalegi, Nerea Sorondota honik behia plazen bat inde euki haurien bebai, baina esan ohikoa emakumea plazetan ikustea. Eta bai errekonozidu begune da, Alasneetan irapustuen ondorioz, hasi zirela emakume gehiago gehituten plazara orduen. Hor bai uste dut egon dela boom bet, postu horren ondorioz ez, baina egie da aurreztik be, neska aizkolariek egon direla, eta gero azkenengo urteetan pandemietik ona 14-15 aizkolari emakume gauz Euskal Herrien momentu honetan, eta hori da, inok ez ginen pentsauko ez. Lehenengo aldiz aizkora hartu zinuenean, ez dakit, zerotik hasita, esan duzu moduan, zer da ikasi beharreko lehenengoa, zer da landu beharreko lehenengoa irati? Teknika. Nik aizkora hartu nuen lehenengo aldien, pentsetan duzu gauze bat ikusten dozunean edo bizitza guztien bizi dozunean, zeo zerriak ingot, idearipez, desastre, niraite aurrean egotezan, eta esatu ezten, nora begiro egon zara azkenen urteetan. Ez dozu zer ikasi? Ez, eta teknikea. Teknikea eta entrenamientuek. In. Eta hori duen be, bai segan eta bai aizkoran, teknik asko betutea faltea eta ez, baina bai. Eta gero ja indarra eta horrek gauzek,
horretarako entrenamendu da, baina nik uste dut sekundaria direla, teknika oso importantea da. Banakako txapela irabazi zeben Oker Espaldiman hau 2008an eta 2022an, eta binakakoan txapeldun orde 2022an. Nik esango nuke asmau indozula, ez? Aizkolari izate bide horretan. Bai, egi esan aukio da urte oso onak, eta gero pasoiatan abe bai da, beti esan dut, ez? Bigarren geldita oso konformista nazela, ez? Bai zegan alasne bat aukiota aurretik, eta bai aizkoran momentu horretan ere asorondo bat, nitzako ziren apurtxo bat garai esinek edo ez dakitzelan esan, eta oso ondo moldatuten az aizkoran, zegan be bai, baina inoz ez dut aukin puntu irabazle hori, ez? Eta bai falta izina eta kompetibidade puntu eukitea eta estekot. Eta nik uste hori eukini behar dela edo esteko zule, eta kasu honetan nik estekot. Aizkoran txapelketa askotan irabazi dut, estekot txapel asko, igual Euskal Herriko txapelik estekot, baina aurrezko kopan irabazi dut, inginun triatloia be irabazi ginun, Karmele Gizasolagaz be bai irabazita dekote boskirol txapelketa. Bueno, estekot nire buru etxartxat, baina egie da falta iatala kompetibidade hori txapela buruteteko. Zurinjako elkarrizketa bateko titularrean irakurri dut, ez dakit urduritasuna kudeatzen. Holanda, ondiokan be Holanda? Bai, uste horrela zilgona zela, ez? Etxean kriston saioak iten dudaz, kriston entrenamientu honak, denpora honak, eta gero plazaratutena zenean, sortzen jata ez dakit zer dan, holango argi bet, ez zindozu, ez dozu balio, ez dozu irabaziko, eta hori jantzan, eta nik uste horrek blokea egiten doztela guztiz. Eta bueno, eta kamarak aurrean eukiteak be asko paretan dozte bai. Eta urtiak pasaualaz, ez dozu lortu hori kudeatzia, betzet, akaso ez gainditzia, baina bentzat kudeatzen jakitia? Esango zut gauze bat, lehen ama izin aurretik ez nauen kudeatuten, ze eukiten hauen lehen eta behin abizenak, asko pizitan dauela be bai, eta gero presio hori ez, behar dozu, irabazi behar dozu. Eta inoz ez dut lortu disfrutetara plaza baten, etxean bai, baina plazan ez. Eta ama nazenetik, iraule jaio zanean 2021an, 2022 izin zen nitzako denboraldi honen aizkoran. Bai garaipen aldetik, bai fizikoki, ama izite horrek apurtxo bat presio hori bai kendu osten. Esatetik, ama naz, orduen nik ezin dut egon bez topean, ez? Eta egon nintzen, topean. Eta oin bigarren agazegi da, apurtu nauen belaunen lehen urtean, gero aurdunaldie, oin gehiago da bizteko ustetan martxa hartzea, ez? Errezena da orduen egotea, gero ja bi ume manejetea, dekosanak badaki zer dan, orduen ez teko da inbeste denbora internetako. Orduen oin ez teko da inbeste presio eta jatenaz beste lasaitasun beteagaz. Bueno. Atxaki bet da igual. Baina, nire burueri horrek laguntan dutzu. Bueno, ez dugu izki. Bi alabaren ama, zuke ipatu duzu, aurrez hitzailea be bai. Eta, klaro, eta gero entrenamenduak, zuk entrenamenduak momentu honetan gauz oinati, elorrixa baserrixan, murgixa uzuen, baina zuk entrenatzen duzu, zure baserrixan, zean urin. Klaro, hori danak koktelera baten sartuta, zela kudeatzen da irati? Bomba bat. Baina, bueno, oso klaro okinauen akaitzia jo zanean bueltauko nintzela aizkoran. Jende asko hori izaten dutzen nire deskantzu hori de. Ez teko nitzako momenturik eta aizkoran nitean nitzako da, nire momentue, nire denbora librea. Eta, bueno, astean bi aldiz joaten azean horire, aste burutan eta aste barron egun beten aizkoran iten. Eta lehen, joaten nintzen, entrenetan nire prestatzaia da Iker Lopezegaz Durangora, baina hori ez dut egiten. Saiatutena, aizkoran bakarrik egiten, eta gero, fisikoa purtsu bat gerorako izten. Eta nahikoa da? Ez. Baina, badakin don nauen, eta zer aldoten egin, eta momentu honetan lehentasun egumeak dire, eta aizkoran moldatuten zen moduen. Eta puntu honetan egonda, kostiente izan da, nundiz atozen, batez be, bigarren umia euki eta belauna purtzetik. Badakotzu erronkaren bat, begiz jota, oentakotzun patxada horrekin, txapelketaren bat, pruebaren bat.
Ez, ontxe momentutan ez tekot txapela idibaztea horren goze hori. Oin guro dana da lehengo ritmo hartu eta lehengo nivela. Eta hor ja, egurre. Baina momentu honetan bai botatzen dut faltan, fizikoki oin urte bi egotea, egon nintzen moden egotea. Eta iraulek ikuste zitu danean aizkorakin zer aldetzen dago edo? Ez, eske iraulentzako normala da. Bale. Ez da gizelan esan ez, nipe jende asko esaten doztenan, hala, emakume bat aizkoran edo, ez dakit, hala, segan. Eske nintzako normala da, ni jaiona zenetik hori ikusi dut, eta iraulek hori ikusi dago. Igual ingo jakon raroago ni korrikan ikustea bueltaka, aizkoran ikustea baino, orduen, ez dago esaten ez. Ondiokan jarraitzen duzu bertxotan, Irati? Ez. Zer bertxolari izan dakoa zara? Bai, Zeanuriko eskolan hasi nintzen, Zeanuriko eskolan bertso eskola aukiten ginen eta horre astean baten ibiltek ginen eta hortik kanpora institutuan aukin ginen aukera bertso tailerra hartzeako eta oso ondo moten jatan, egia esan, beti zinez aporrel lotxabakoa eta gero, ez dakit, zabalan azelez eta bertso saiotan hasi nintzen, bertso idatzietan bebai, txapelketa batzutan bebai ibilinaz, baina gero sartu jatan, lehen esan duten miedo esteniko hori, arra hori, eta igual kanta hoben hauen ez dakit duen, eta 5 minutu lehen hau ezin dut. Eta igual no zeapein, segun ze jaialditan eta bestuten dut bertsoen bat, baina ja dekot oso aparkaute. Erantzun dozazu, ointxen bururatu zaten beste galdera hori, zela dan posible, holtza gainean bertsotan ibiltzia, lasai, eta gero, plaza batian aizkoran, larritasun puntu hori sartzia, baina ikusi dut, bertsotan be, egoera berdin ez. Horregaitik itxi nauen, bai. Eta ondo moldatuten nintzen, baina beti dudetan eta bildur estenikoa da. Bai, kamarak, argazkiek, ez badau igual, bertsofari beti zingo balitik 10 lagunen artean, oin be ingo nauen, baina jente aurreko hori, bueno. Iraulera itzulitea, ez dakit, akaso beste belaunaldi batek jarraituko daue segan eta aizkoran, alabarekin edo? Jo, gustauko jatan. Gustauko jatan, gehien bat, ez iraule, guta gero egotea belaunaldi bet jarraituko dauena. Nik umeari inoz ez dotzet esaten, zu aizkoran izango zara, da aizkoran ingo zu, ez dotzet emoten aizkora bat eskure. Baina gustauko jatan, berari gustau eskero eta aukeratuten badau, eitea. Baina behartu barik, azkenean nik uste dut bai herri kirolari izin direnak edo futbolista edo pelotari ez, beti ametsa izin de norberen seme alabak be hori itea ez. Eta nik uste dut askotan hori akatsa bat ala, ze behartu iten dugu eta ez da hori disfrutetan. Eta berari gustau eskero, nik lagunduko txet, baina bai gustauko jatan bierretzi, ingurukoan ume behintzet jarraitutea. Irati, eskerrik asko. Bai, zu hori.